Jepa, zer moduz, gu Amelita xerrikiten jostune gara, eta gaurko hontan modu virtual batean elkartu gara ahozako lagunei, eta narrazioa, ipuinak maite duzuen eta kontatzen dituzuen pertsona guztiei ipuintxo hau eskintzeko. Ipuina hau duela urte batzuk kontatu zidaten, eta kontatuko batzuet ze pastu zen egun hortan. Mendira nintzen, Baztango mendi batera lagun batzukin, hau zarain zuzen ere, eta bazanen ohikoa den bezala, egun hartan, kaixkora llegatzean, lanburroak usten zen inguru guzien, eta horitzen naiz dena gelditu ginela lanburroari ari beire, kaixkotik kaixkora dena estaltzen zuena, eta egun hartan, lanburroa nahiko berexi ezagon ze, bazituen alako zulo batzuk bezala, eta zuloietatik eguzki izpiek sartzen ziren. Talako batean, emakume batek erran zuen, ara? Berriz ere Amaiurko printzesa ibiliko da, bera morantiai bisita egiten. Horitzen naiz galdetu giniola, ta? Ze historio du baizu horti gordia? Ez dakizua? Kontatuko batzat. Pasagon duela urte handitz, Amaiurren printzesa bat arron jatorra, eta hausarta omentzena. Eta 16 urte inguru edukiko zituen. Egun batez bereite hurbildu zitzaionean eta errantzionean, hala ba, pentsatzen egon naiz eta dagoeneko, 16 urte dituzu. Ezkontzeko garaia ere ailegatu zaizuta, inguruetako printzeak ekarriko dizkizut, zuk ikusi eta bat aukeratzeko. Ez aita. Printze bat behar balin badut, ni joango naizaren bila. Eta solasian aitu omen ziren ratoixka eder batez, eta ondotik zaldi hartu eta antxe abiatu omen zen. Inguruko mendiek eta herriek zeharkatu omen zituen eta jende handiz autu zen bide hartan. Mota guztitakoa, forma guztitakoa, pentsamendu guztitakoak. Eta haiekin solasian gustora egoten zen, ratoixka batez. Eta ondotik, bile segitzen zuen. Bile eta bile. Eta denbora handiz pastu zen. Bide hortan, eta pozik zagon egiarran printzesa handitzetan, eta sentitzen zuen mundu ezontzen aizela, bakarrik, eta arras divertigarri egiten zitzaion. Baina bertze batzutan pentsatzen zuen, agian ez zuela sekula inor topatuko. Agian printze baten bila biatu zela, baino agian denek ez zutela printzeik topatzen, eta batzuk bakarrik pasatu beharra zutela haien bizi. Eta behin, jendetik urrundu eta mendipuntia batera igomen zen. Halako batean, zaldi erotu, kaizkoan eseri eta haizeak kantu bet kantartzen ziola konturatu zen, eta ure haitzen hasi zen. Nola duzu izena? Kilari izena zuela kontatu zion eskatikoak. Eta kontatu zion, aspertu zela jendeak ezaitzea, eta hortaz torria zela mendi punta hartara.
Berak, gitarra eskuen hartute, ipuinak kontatzen zituela hanta hemen, eta lehen baietz, lehen denek iten ziotela kasu. Baina azken aldien, hainbertze gauz berria jagatu zirela bere herrire inorek ez zizkiola ipuinak entzun nahi. Eta berak kontatzen zituen ipuinak, denendako aurren ipuinak zirela, eta ez zirela ala. Berak, naturak, gizakiak laguntzen zituen garaiko istorioa kontatzen zituen, eta dagoneko bizirik dagon inork ezakizkien historiak edo kusi ez dituenak gutienez, baina egiten ederrak direnak. Eta solas haitu omen ziren, ordu luzez. Egunak, eta hilabeteak pastu omen ziren solasian eta solasian. Eta egun batez, hantxe behira izela, printzesa konturatu zen, berakin baietz. Berakin bai nahi zituela pasture bere bizitzako ordu guziek, eta berakin bizitza gise politago zela. Eta berakin bidaia konstante batean sentitzen zela. Eta eskutik hartu, zaldira igo, eta hantxe abiatu omen ziren Amaiurko gaztelura. Aita, harpatu dut. Denbora hunditz behar izan dut. Ni harpatu dut norekin pastu nahi duten ere bizi, norekin ezkondu nahi duten. Hau da, Killari. Nola da posible? Nola nire alabakalak horik egitea? Printze baten mineko bateko errandatu. Printze bat! Oiu eta oiu. Bertzeik ez omen zuen inaren aitek, ordu luzez. Ez zion alabai solastera utzi. Eta atxean, alaba eta Killari hartu, lotu, eta bakoitza, mendi punta batera omen zituen. Hantxe, etxola txiki bat jarri omen zien bakoitzai. Eta ondotik, harresi handi batez inguratu omen zituen, bi mendika eskoak. Kusten alziren urrutire baino, ez ziren elkarraitzen, ezinezkoa zen. Eta ez zoi bakarrik. Ez zuten handeus. Urta janari pixket kartzen zen aitek egunen zer eta listo. Eta hasierako egunek arrasgo gorrak izan ziren. Eta biek negar bertzeik ez zuten iten. Baina egun batez, printzesa oraitu zen. Killari kontatzen zizkien historio guzi horietaz. Nola naturak, pertsonei laguntzen zieten, momentu zaietan. Eta pentsatu zuen, eskatuz gero, bihotzakin eskatuz gero, beraiere lagunduko ziotela, eta oiu inzion aiziai, eta itxasuai, eta odeiei, eta euriai. Eta goizotez, oinik iargia bertan zagora, odei guzik elkartu, eta mendika esko batetik bertzera, bidak egin zioten. Eta printzesa, laizterka atrazen, laizterka eta laizterka inzuen salto kalde batetik bertzera, kaiskora llegatu arte, Killarin kaiskora. Eta Killari ikusi, besarkatu, muxukatu, eta solasian aitu omen ziren. Eta guztiek, laino guztiek urtu egin zinetik, berriz ere laizterka ganoen zen bere kaiskora. Galaxi biltzen omen dire ordutik. Alde batetik bertzera. Egunean rato txar batez elkarrekin solastuz. Toi aski omen dute, zoriontsu izeteko. Beraz, egunen batez mendiregan, eta lainoen artia isulak usten batu ze, handik ibiliko ziren, gure printzesa. Eta Killari. Eta alabazan edo ez bazan, sardadillak alabazan. Eta atra dadila, zuen herritako plazan. Muxu potolo bat, eta bertze bat arte.